Bueno, gabon guztioi eta lehenik eta behin ba, eskerrik asko, beste urte batez ere hemen urtero Luzio Gabiriaren omenez egiten dugun bertso saio ontara etortzeagatik. Aurten 24. Edizioa dugu eta bueno, ba, aurten bereziki eskerrak ba, bueno, badirudi gaur mundua gelditzen dela eta derrigorrezkoa dela telebistari begira egotea, ba, bueno, bereziki eskerrak saio ontara etortzeagatik. Aurtengo protagonistak, hemen dauzkagu, hemen nire ezkerretik hasita, Aitor Sarriegi, txalo bat. Andoni Egaña. Aiale, Lujan Bio. Zaiuz. Abenduaren 24 da, gabon gaua, elkarrekin afaltzen ari dira, baina inork ez du ezer esaten. Itxura denez gure zintzurrak, erdi janditu erdoiak. Abenduaren 24a, izar batzuk zeru goiak. Gumaian bueltan, itzak isilik, ez diosal ez sermoiak. Tira gabon nik urtero gisan, ekarri ditut turroia. Denak ainuk bileta alare, denak elkarren aparte, nere lengusu bea sandarta, endaia honek ze kalte. Osaba berriz beti eoskor, diskutitzen zenbat arte. Tanei isilik egonda ere, kontra egiten didate. Ni belaunaldi zarrekoa naiz, obe izketan ez hasi. Bea saindarrai ez esateko, golfo desentea haizi. Ta endaiako horrekin nola, elkarrizketa bat nasi. Argentinako gure bilobak euskeraz ez du ikasi. Afari hontan elkar gaitezen, egin izan dut alegin, orain artean hasi zenetik, sekula ez dut utsegin. Ta urten berriz inguratzea, naiz eta nuen atsegin. Orain ahoa beteta daukat eta ezin dut itzegin. Neronek ere gogo asko ez da itzegin premi larria. Gure osaba zarauztar horrek ekarri dun egarria. Lengusu eta behingoz elkartu eta aze aldarria.
Nasimentua ematen dugu maiaren bueltan jarria. Gure osaba mutilzak hori bizigabea parejan, erreserbako ardo gehiago ez aldago dabilkejan. Langostinoak danak arrapau jarritakoak bandejan, ezagundu bai urte guztian ez duela bat ere jan. Lengo urteko gure gatazkan, arrazoia ai hori zen, langostinoak jaten akaso, inzibilizatu nintzen. Ta ikasi dut tenedoreta, kutsiloakin aritzen, orain bi ordu behar ditut nik langostino bat zuritzen. Baino giroa zertan den raro, ez dago zaila jakiten, ume garaiaz akordatuta, badetzen baitirudipen. Olentzerona egiten zuen, zakua ustuta irten, taurteak dira ja ez digula erregalorik egiten. Bueno, dakizuen ez, aste artean Santa Lutzi eguna ospatuko da, egun handia Urretxu Zumarragan. Zuek bi baserritar izango zarete. Urtero, zuen produktu likorenak hartuta ferira etortzen zeratenak. Aurten ordea, gauzak aldatu egin dira. Aitorrek, bere produktuak internet bidez saltzen hasi denetik, ferietara joateari utzi egin dio. Garai batean, nere mundutik, eninduten aterako, baino ate bat irekia zait, nere negoziorako, eta zuk ere asko baino lehen, dezu onartu beharko, bide berriak behar direla, garai berrietarako. Garai berrira egokitzeko, ene zenbat borondate, ustez mesede dezuna igual, gertatakizuke kalte. Naiz antiguotik eta zarretik, nik neuk ez daukadan bate, txamponen hori ez dut sinisten, eskutan ikusi arte. Sinisteko zail dala aseran, gauza ezin ukatua, alere zure postu hau hemen, hasi eta bukatua. Otxeagoan degu ez denez, aurrez aurreko tratua, baino Zumarra ez ezik orain, mundua da merkatua. Uste aldezu gure betiko,
estiloa hori dala. Zuk merkatuzat hartu nahi dezu, mundu borobil zabala. Ta helburuzat jarria dezu, txampon pila virtuala. Nik nahiago dut parean euki, irripar bat erreala. Hasera baten aberastea, nere intentzioa etzen, baina gerora aziz joan naiz, bide berriak bilatzen. Sinestaidazu zuk diozuna, ederki asko det ulertzen, baino pareko irriparreak ez du sabelik betetzen. Barazki saski dena ustu det, kartera daukat betea. Ia iruak tatokatzen zait, bazkaritara joatea. Etxebarriko sukaldariak dun talentuta artea. Kostako zaizu nik ainakoa internetez egitea. Adin paretsuko bi guraso izango zarete. Aspalditik ezagunak, baina elkarrekin oso ondo konpontzen zaretenak. Halare, zuen aurrekin egunero parke berdinera joaten zarete. Umeak elkarrekin jolastu zegoten dira, baina zuek elkarri ez zuzute hitz bat ere egiten. Aurrek naizta elkarri egin nahiko kasu, ta elkarrekin joren ondo konpondu aizu. Itzikan egin gabe hementxe nitazu, beraz zehozer esan nahi baldin baidazu. Bozera maile bidez bidali zaidazu, bozera maile bidez bidali zaidazu. Orain ere andre bez betiko moduan, aspaldi arazo bat izan baikenduan. Aurra bozera maile hartzea orduan, nik esango diot zerbait belarri onduan, gero auskalo horze kontatuko duan, gero auskalo horze kontatuko duan. Umeak ordabiltza aurrea atzean, gure intermediario lehen esan antzea. Bidira zuzen esan ta zuzen hartzea, gure artean mina eta oinazea. Normala bi gobernu ez arreglatzea, normala bi gobernu ez arreglatzea. Bai bi gobernu gara eta nork irauli, naizta tartean pasa aur aize eta euli. Nola gure iragana kolpetik estali,
Bi gobernuk arazo larri zailta zoli, eurobonoa oraindik ez dezu itzuli. Eurobonoa oraindik ez dezu itzuli. Ni zure lurraldetik irtengo naiz pena, akabo hain lotura estu nabarmena, baina nere umeak du bide zuzena, banekien mukizu hori eingo zena, etxairik haundienan lagunik onena, etxairik haundienan lagunik onena. Behintzat gure aurtxoen ai belaunaldira, arazoa ez dugu pasatu sikira, edo behar bada bai beira jozutira, biak kulumpioan guantxe jarri dira, bazpare biak alde banata begira. Bazpare biak alde banata begira. Euskaldun askok bezala Andonik bigarren etxe bat dauka jakan, eta garai hauetan beti oporretara ara joaten da. Aurten ere joan da ara, eta etxe horretan bertan, amets okupa aurkitu du, bertan guztiz instalatuta. Nere etxean zaude, eta ez da plana. Alperrik egin aldet, urteetan lana. Bost hitzetan dihoa, lihoak endana, kaixo ongi etorri ta hobeto joana. Larai, larai, darara, ta hobeto joana. Euskaldun marxista bat gaztaroan garaiz, gero aldatuko zen pentsamentuz ez gaiz. Ni hemenago etxean, etzan modu lasaiz, zeure kontzientziari laguntzen ari naiz. Larai, lararai, lararai, laguntzen ari naiz. Honek esan dunari raroterizkiot, ze izparrasta txarra ideia egin ok. Apartamentu hontan asko gera biok, nere kontzientziai neuk lagunduko diot. Larai, lararai, darara, lagunduko diot. Bai baina nik krisiak hartuan hause, ez kaleta ez etxe eta gorputz ez me, zuk zeure kontzientziai laguntzea xede, albadezu lagundu neriari ere. Larai, lararai, lararai, neriari ere. Naiz izango horrein gogorta sekua, ez diote bakiko gazteai lepua, etxe txiki honetan falta da lekua, baina libre daukazu aldamenekua. Larai, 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 larai,
burua. Kontxo honek desente dakieta zera, ondokoak ez dabiltz aurrera atzera, horrere izan anaiz okupa antzera, baina hilabetean behin kanbiatzen gera. Larai, lararai, lararai, kanbiatzen gera. Sarritan entzun dugu euskalduno daukagun erronka hundiena edo hundienetakoa dela erdal ikuslea edo entzulea euskal kulturgintzara gerturatzea. Ez? Andoni izango da erdal ikusle hori edo entzule hori eta Maialen izango da gerturatuko duen pertsona. Orduan asteburu hontan eraman beharko du, ba, bueno, berak egoki iristen dion kulturrekin zaietara, eta Andonik bere iritzia eman beharko du horien inguruan. Euskerarekin errezeloa eta ikara Andonik lehendabiziko guazen kalera gaur biak hemen egonik poteotxo bat zurito ardo, hori planteatzen dednik, etzazu pentsa beste planeta batean bizi geranik, etzazu pentsa beste planeta batean bizi geranik. Arriturik angeratu naiz ni, lehendabiziko aukeraz, zerbait okerro pentsatzen nuen neskatxak duen tankeraz. Pote horako gonbitea dut, joan egingo naiz beraz, edan igualtsu egiten baita euskeraz eta erderaz. Edan igual zu egiten baita euskeraz eta erderaz. Kale buelta bat egin ondoren, taberotuta mingaina, Durango aldera kotxean sartu, ta guazen guazen egaina. Begira hau da liburu eta disko pila ala jaina. Letraiek denak euskeraz dira ez dezu usteko baina. Letraiek denak euskeraz dira ez dezu usteko baina. Lehendik zerbait entzuna nuen, kontxo hau aldatu Durango. Ona begira, ara begira, guztiz harrituta nago. Zenbat liburu eta zenbat jende, zenbat diska, zenbat margo. Hoiek letzeko beharko dituz 6-7 pote gehiago. Hoiek letzeko beharko dituz 6-7 pote gehiago. Utzi poteak berso saio bat, behar dugu oraina ditu. Ara jendeak nola parregin, negar egin ta unkitu. Ez dute ezer ahotsa solik, improvisatzen aritu. Tazuk ulertzen ez dezulako ez dezakezu sentitu. Tazuk ulertzen ez dezulako ez dezakezu sentitu. Ba
paneska hori normalita da, ez erregin eta ez ada. Luxeak berriz oaindik egosten pasa behar dun pola da. Txaleko dunak grazile egin dit, ai horra pakirrin ara. Eta kalboak ezaldu ematen txikito dela kalzada. Eta kalboak ezaldu ematen txikito dela kalzada. Ta gauza bitxi berezi gehiago badaude gure herritan. Santa Luzia feria da gaur ta begiratu birritan. Baserritarrak hor berriketan, baserritarrak erritan. Hemen erdera zentzuten dira numeroak bakarrikan. Hemen erdera zentzuten dira numeroak bakarrikan. Hiru lau pausu eman ditugu, feria hontan barrena. Aseran enun ezer ulertzen hori zan txarren txarrena. Baina erdera zentzun ez dut ba, numero asunto dena. Euskeraz jakin beharrik ez dut badakit importantena. Euskeraz jakin beharrik ez dut badakit importantena. Bun, hasiko dira Andoni eta Aitor, eta koplaka, eh? Bai, minutu eta erdi. Bun, esan beharko ez duten lehenengo gauza da, ahalik eta Gipuzkoako mendi gehien esan behar dituzue. Minutu eta erdian koplaka, bai? Bat, bi, hiru, denbora. Aiako aitzak jaizkibel, pago eta aldura, pago eta aldura, mendizorrotzek ere. Badauka altura, badauka altura. Usurbe eta atxurbi, eta muru mendi, eta muru mendi. Ta baliote du ba, lazka omendi, ba, lazka omendi. Artzan buru, arbelaitz, iruleak etegi, iruleak etegi. Kordillera batean segi eta segi, segi eta segi. Txindokita aizkorri, bestela aitzuri, bestela aitzuri. Jo mendian ibiltzen naizela dirudi, naizela dirudi. Indamendi txatxarro, eta talai mendi, eta talai mendi, mendi hotsa daukate, ta igual ez da mendi, ta igual ez da mendi. Iru mugarri eta edota putxarri, edota putxarri, naiz eta ez dakidan muga hoien berri, muga hoien berri. Bueno, mendi edo ez mendi, hogei izan dira da uste dut. Rengo ariketa, Maialen eta Ametxentzako. Zuek minututa erdian, ahalik eta Afrikako hiriburu gehien izan behar dut oso. Bat, bi, hiru, denbora. Tripoli, Alger eta El Cairo, ordoaz iruze kristo.
Beste bat dakit Dakar deitzen da, ta beste bat Mogadisko. Nik Madagaskar lendabiziko isla txiki baten zita, eta ondoren Johannesburgo hegoaldetik hasita. Nik lehen hiru lau esan ditut, hori atera zait ongi. Orain bakarrik gelditzen zaizkit Abidjan eta Nairobi. Naziotara pasatuko naiz orain bada espadare. Badakizkit nik Txad eta Kongo, ta badakit Sudan ere. Beste bat Tunis eta beste bat Tinduf esan ezake ai. Tinduf munduarentzako ez da, baina euskaldunentzat bai. Ego aldetik gora hasita askoz gehiago ez dakit, baina Afrikako hiriburu bat laister izango da Madrid. Demora, demora, demora. Gerturatu Andoni eta Aitor berriz. Urrengo ariketa zuentzako minuta erdin alik eta gehien esateko lau hankako animaliak. Bat bi hiru tenbora. Ardia beia eta txekorra, zaldia eta mandoa, katua eta txakurra ere, bere atzetik andoa. Elefantea eta jirafak, gepardoa eta tigreak, Afrikan hori da egiazko kapital libre librea. Zenbait pertsona parranda bueltan, hartzaitxakur euskalduna, ta Afrikara joan geharan ez, lehoia edota puma. Ta olioare izan liteke, ez da akats, ez da kalte, parrandatikan bueltan banatorten eglauan kara uzkate. Animali gehiagoz nola osaliteke herria, hauntza idia, akerra eta hortik entzun dut txerria. Denbora, denbora. Horre uste txakurra bi aldiz izan dula. Irura. Eta oioarena ez dakit onartuko dut. Beraz, 17. Eta azkeneko ariketa, Amets eta Maialentzako, minututa erdian, alik eta Euskal Herriko ibai gehien esan behar dituzu. Bat, bi, hiru. Bat birazoa esan beharko dut, hainbeste bide bi urri. Lapurdikoa naizen ezkero, errobi eta aturri. Kurola eta hori alenengo zenien bikote xumea. Gero bat haundian nervio eta bat gurea urumea. Beste bat lea ere luzea, gainera autentikoa. Beste bat goiazko erreka eta beste bat bidanikoa. Hoiek bider bizortzi badira edo 16 guztira. Gero zadorra Ebro ega eta arga
esan behar dira. Beste bat ere esan behar dut nahiko forma abstraktua. Lapurdikoa naizen ezkero basen pereko lakua. Nik ere hola segi behar dut errekatxoen peskizan. Granada rekak balio aldu naiz da jatetxe bat izan. Siberuan ere bat uaitza da arrai askon jabea. Ta sangtan grazin bada beste bat izenik jarri gabea.